Mitxel Lakuntza, ELA Nafarroako koordinadoreak ordezkatuko du Txiki Muñoz idazkaritza nagusian. Ohizkanpoko kongresura deitu duelak datorren urteko apirilean, eta afiliatuen oniritzia tarteko Lakuntza izendatuko dute idazkari nagusi. Muñozek kargu utzi behar zuela ezaguna zen, adinaren mugak horrela derrigortuta. Bada, nazio batzordearen proposamena da, Nafarroan azken 14 urteetan sindikatua gidatu duen gizonak hartzea, sindikatuaren lema nagusia. Lakuntza konfrontazio eredu garbia gauzatu du Nafarroan, eta ELAk inoizko ordezkaritza handiena lortu duan, 23%koa kasik. Agerian geratu da, gai garela, gauzak elkarrekin egiteko, egin biztan dago, oira urindarra, erreferentzi soziala, eta sindikalak, bizirik dira Euskal Herrian. Kalea ateratzeko garaia da, Nafarroako ekosistema ezagunetik Hego Euskal Herri osokora egin beharko du salto Mitxel Lakuntzak. Eta gertoki horretan, Eusko Jaurlaritza eta Confebask patronala izango ditu aurrez aurre lehen lehenik.